Bueno, guzti bezala oso zaila egiten zait talde bat aukeratzea, bizitza osoan zehar, mila talde daude, eta ni asko gustatzen zait deskurritzea, eta deskurritzea da zerbait talde favoritoa, aste hortan edo denanakoa. Baina pentsatuta pixkat bizitza osoan zehar lagundu dian talde batek, eta beti zerbait berria ematen dian, eta izango zen Jose Errepia. Eta igual aurten edo orain azkeneko garaian gehien gustatzen zaidan artista izango zen Nubaia Garcia, Londreseko saxofonjolea. Hau ere, bizitza osoan zehar entzuten egon naizen disko eta artista bat, izango zen beste askok bezala, Silvio Rodríguez, eta Al final de este viaje, edo Mujeres, diskoa. Eta gero, azken aldian, gehien eragin dian talde bat, da Sons of Kemet, eta bere diskoa Your Queen is a Reptile. Eta, hori ezagutu nuen Berlinen egon denda batean, diskoa ikusi nuen, erosi nuen, eta gero damutu nintzen zen, oso garestia zen, eta, kriston bajoia neukan, eta entzun nunean, flipatu zidan hainbeste, aldatu dela pilo bat, musika ulertzeko daukadan modua. Eta gero azkenik, lehen urtetik ona pandemiarekin gehien entzun duten diskoa Kendrick Lamarren da. Lehen aipatuten Nubaia Garciaren Lost Kingdom, pilo bat entzun duten kantua da. Baita ere Silvio Rodríguezen Al final de este viaje, hori kartzelan pilo bat entzuten genuen eta pixkat rollo horrekin. Eta gero beste kantu bat aukeratzekotan ere, eta aipatu nahi nolako ere, Ruper Ordorika, eta Berandu gabiltza, delako luzeena, eta programa honetan bertan urgatzeko Javi komentatzen zuen Euskal Herrian dagoela poesiarako, sasi poesiarako joera handiegia, eta egi gutxi izaten direla. Eta hor, nik uste aurten Chill Mafia eta Ben Jartekin nik flipatu egin dut, daukaten lirikarekin, daukaten gauzak esateko erraztasunarekin da kategoriaekin. Eta orduan, nigatzen nahi Zireneren esaldiarekin modu el culo igora eta. Baterian, Londreseko Femi Koleoso, Ezra Collective taldekoa. Eta baterian Euskal Herriak egarrita Iker Vázquez Pelaxekoa eta Mikel Abrego Bapekoa. Eta gitarran baita ere Londreseko Mansur Brown, gitarrista. Eta Euskal Herrian Beñatan Txustegi, Physis vs. Momosekoa, erreferente bat. Eta horren ezaguna ez den, baina mundu guztia mirezki barko lukeen Angeluz. Denetarik entzuten dut. Orain azken aldean viniloekin eta nabil, diskoa galdu ditut. Baina gero Spotify eta Bandcampen ere tope. Hor programa pila daude, musika pila proposatituzenak eta guapo. Zalantza gutxirekin, EHZ Festivala izan da beti Kobanekin da Physissekin zerbait berezia. Lekuagatik, baina lagunengatik bai, ez? Nik uste kontzertuaz gain, importantea dela ere, gero, zeinekin egongo zaren. Eta igual guk ere eman dugun beste kontzertu oso berezi bat izan zen ere, Zarozko Putzuzulo gaztetxean, horregontzen giragatik, eta... Baina lekuaz gain, jendeak. Garai batean ohitura handia eduki genuen, eta horregatik asko maite duten lekua da, Andoaingo gaztetxea. Eta baita ere, gertutasunagatik ere, Kortxonea gaztetxean ahondien kontzertuak. Pile batetatik, eta asko, kontzertuan bertan asko motibatzen izelako. Baina bat aipatu nahi, Bon Iver Parisen ikusi genunean, joan ginela talde bat eta denak bukatu genuen flipatuak. Gero beste kontzertu bat Gasteizeko Parralen, Astarte buruzuri batean iritsi egin da Hot Walk taldea jotzen zuen, zautzen, eta izan zen nire bizitako kontzertuetako bat. Eta gero ere, musikan berri sartzen animatu ninduen kontzertua, Andoaingo gaztetxean, Willis Drummond, Borrokan da Tutankamon egon ziren. Erosi nuen lehenengo diskoa, baina ez nire diruarekin, izan zen La Oreja de Van Goghen disko bat. La del viaje de no sé qué. Baina nire diruarekin da nik aurreztuta izan zen Fermin Muguruzaren eta Kontrabandaren zuzeneko diskoa. Erositen azkena, hau da, Little Sims raperaren Sometimes I Might Be Introvert diskoa. Oso polita, oso luzea da interludioekin dela eta oso gopo dago. Eta bidean dator ere Abia hirukotearen diskoa. Eta... hola. Eta beste bat ere, dela ere baita ere urteko diskoa netzako, Jean-Michel Bedatxagarren Xiberua diskoa, de Locos.